Bueno, zer gertatu da, gaudela, ja, ez datozela aratuzteak, gaude aratuztetan, eta gainera nik uste gure itxuraken ja egertzen dela lotza izan badu inoiz galdu dugula, ezta? Batez ere guk ez genuen kantatu kopliletan, larun batean izan zen kopla txikien lehiaketan, hainbat konpartzek eta hainbat taldek kantatu zuten, baina bueno, horre eduki genuen zarrea, mozorroa, festa, irabazleak ere, ontzak, zorionak, berriro, baina bai, eduki dugu ja zapatuan, lehenengo ekitaldi handia aratuzte dena, eta ondino jendea gogotsu geratu zalez, igandean egon ginen plaza barrian, pontxe eta tostada lehiaketarekin, badakarguz galtzak bete zarra eta bete proposamen, eta esan bezala, eguen gizenean hasita, eguenean bertan aurkeztuko dugu Farin eta Zarambolaz, naiz eta ja badakigu zeintzu diren, pontxe eta tostada lehiaketan egon ziren gurekin, probatzen eta da ondo pasatzen. Alde batetik Farolin Mikel Martínez, aktorea, antzeslea, Kafe Bilbaoko ostalaria, eta gainera oso karnabalzalea, jantzen du taberna oso parte hartzailea, eta Zarambolazen paperean, oso Zarambolaz dela esan genezak ez da, Labazu rap kantaria, ezaguna Euskal Herri mailan emakumea, rap kantaria, raperoa, baina Bilboko eszena kulturalean oso potentea. Orduan nik uste dute zorioneko gaudela eta gogotsu datu zeurak be ondo pasatzeko. Eta aurkeztuko dugu ostegunean, eguenean. Baina eguenean ezin dozue galdu, aurten daukagu Aldezarretik elektrotxaranga eta elektrotxarangan kale jira edo bukatzen danean plaza barrian izango dugu kontzertuak, bi kontzertu. Oh Mama eta Mississippi Queen, hori da. Eske asko dekoguz, orduan gorde behar dira. Barikurako egun potentea, barikuan egingo dotzegu epaiketa Farin eta Zarambolazi, orduan danok deko guzia pres mozorro tradizionalak, hartza, igi, fraizkuak, monja ezagutzen dugu danak, eta egingo dugu kale jira, atxilotuko dugu udaletxean eta eroango dugu epaiketarako plaza barrira. Epaiketan ikusiko dugu errudundien oez, bai, eta horretarako gainera konpartzakidez osatutako antzerkitaldea daukagu, beraz, polito egongo da, divertigarri egongo da, gainera edukiko dugu dantza eta eskarnioa, ondo portatzen basari edukiko duzue aukera gero Santiago plazan pixka bat egurra emateko Farin eta Zarambolazi, eta horrekin ja joango ginateke zapatura, zapatu erregularrean, bueno, izango dugu gero azalduko dizuegu zehatzago, segun hori ezin dozue galdu. Kontzertuak, gastronomia, herri bazkaria, momentu bereziak baigunea ireki zein izteko, horrek gitara bozoa dakar, gero beto azalduko dizueguna. Baina ez da bukatzen, hau da, prestatu behar dozue ajea, domekan, indabak jateko plaza barriko lehiaketan, gainera egongo da gure gastronomikoko taldea bai epaile bezala, bai antolakuntzan eta danon artean kristolako giroa egoten da, baten bateko ondinoko ez dago ezagutzen, luzatu egiten dalako zapatu da, baina benetan merezi du. Dana dala, kontuan izan behar da, gero horren beste farra, horren beste juerga, horren beste ekitaldi eta mozorro, gorde indar pizkatxo bat gitxienaz negarre egiteko martitzenean sardinan erreketa. Zapatuko egitaraua, 12etan hasten da, 12etan plaza biribilean guztiok egongo gara bertan, bai konpartzakida eta bai bilbotarrak hasiera moteko gune horreri, zabaltzeko gune hori, gero Gran Bia guztian egongo dira postutxoa, gastronomiako alde bat egongo da ere bai vegana eta ez vegana egongo da bertan ere bai, esan behar da, eta gero bai bi kontzertu egongo dira, bertsolariak ere egongo dira plaza biribilean, kontzertuak Astarloan, da gero, nobedade bezala, aurten apostu handi bat egingo dugu, herri bazkari bat egiteko Albiako karpa horretan, pixka bat, herri bazkari hori mundu guztia joateko bertara bazkaltzera, tiketak bertan egongo dira bazkenengoa, oso gutxi falta dira saltzeko, ematen dugu mundu guztiaz bertara jaistea mozorratuta bazkaltzera eta dana. Ikusten duzuen bezala, gure eskuartean ditugu ja liburuzkak, hemen dago programazio guztia egunez egun, ordutegi guztiak, kale jirarako ibilbidea eta dana, eta animatzen dugu Aldezarreko taberna guztietan bertan daudela doainik jendea hartzeko, ere bai gure webgunean deskargatzeko eta ikusteko ere bai badago, eta mundu guztia gonbidatzen dugu eratuztaguetan parte hartzeko eta kaleak hartzeko ere.